Egunero gure maizetan egoten da ordutan, oso gozua dau, denoi guztai dixaku, platu lagunketako balixo hau, baina meriendarako be, ikusten duzu eskuartian ogixak gotela. Ogixunen gauz oinatin, baina baldakigu ogixa bea zela egiten dan. Guk gaurkoan debagoienan egina saioan, ogia zela egiten dan erakutzeko. Guazen ikustera barru. Ba, Joseba, egun hon. Egun hon. Esan du, ogizunera etorri gara, debagoienan eginjako hori ikustera. Jente askok ogizun ezautuko dau, baina bertan ze egiten dan eta zela egiten dan ez da jakingo, eta hori da gaurkoan ikusikuna. Uste dut, ogixa, bizkotxuak, boierixia, danetik ituzuela, ez da? Pastelik ez du egiten, hori kenduta gainotzeko dana egiten. Dana egiten duzu. Eta esportaue, herri danetara, eta... Bai, baiara guztira. Baiara guztira balatzen deu, eta arrasaten, atxagaletan hasi, eta Bergara antzuela, oineti, hemen debagoiena guztian ibiltzen gara furgonetiek. Ondo betzen bezatzu, igual preparatuko lapinu bat ogi bat zela egin ikusiku eta martxan jarriko gara? Mazatxo bat ingo deu, ingo deu ogixa, eta gero beste ogi berezi batzuk eta labiak eta nola martxan jartzen dien, da ogixa nola erretzen dan, da ikusiko, eta ingo deu ogixa izango da, gero labe horretan erretzen den ogixa. Bere teletan, da lehen itxesan mugu, mana ipini barra hoten da, antxine ogixa itxesan mugu. Urunak inazikoa, gero mazazarra hor dauku gordeta. Egunero ekoizten duzu ogixa. Egunero, urteko... Jakingo zeke esaten egunero zenbat barra etaten duzuen gutxi gora bera? Gu 1000 barratik gora, haundi eta txikik dana konta duzko, inguru horretan ibiltzen gara. Gaude, lau lagun ogila eta egiten, eta bi bakarri banatzen. Bi bakarri banatzen. 6 pertsonen artean egunero... Egunero. 1000 barra aldatetik beste egiten duzu. Aldatetik beste. Zemaki potoluak. Hasi da hori martxan. Hori jarri dira. Zenbat denporan gutxi gora bera... Honek behar izatetu 17-18 minutu inguru. Dana ondo... Bai, dana ondo eta glutena maila formatzeko behar bezala. Bueno, Joseba, ja uste dut mazia presta bera, ezta? Mazia itxuri euka, atagatzeko moduan daula, peloti egin dau, bastarretan besta pegatzen, hau mazau atagatzeko moduan dau. Oin hurrengo pausua? Oin hurrengo pausua, oin pesadora botako. Da honek egin gozko, piezan moztu gehu nahi du neurrikuek. Honek hemen txitxun moztu, honek teja honen azpitik bola egiten die, da juten da reposadorara. Hor egin behar du, zirkuito dudana bete, eta gero handik urtengo gabe, reposauta eta mazi goten da relajauta, orduen barra formalu ezke. Baina mazi behar du relajauta, gero barra formalu izateko. Pelotak zenbat sartu lezke, makinen? Hor 280 sartzen dira. 280. Tanda bakoitzian 280 ogi barra joango zian, ez da? Hor markadorian 280 aiatzen danean, gaur oin ez ditu ingo, baina handik urtetzen hasten daia. Oin hemen di laizter, hasiko di bola geizten, da honek hemen dauzka bi rodillo, da itxen dabe lehenengo laminau. Gero hemen sare honek itxen dau barrote bat bezala. Gero hemen rekorrido honet danean, doiar ogixa poliki barrak luzetzen.
injarrik itxeke, baina luzetzen, xabe. Baina honekin zer itiatu gaiten da? Honek oin, loingo du bihar arte. Bihar goitortzen ganean, ingo du hogi honeketara kamaratik, arrotzen ipini, eta hogixa arrotzen den bitartean ingo du, etziko hogixa. Baina urrengo pausu izango litzake, etara eta Arrotu. arrotu. Bai. Arrotzeko handaoz fermentadora batzuk, hanek egiten dabe, alde batetik berua bota eta beste alde batetik vaporia, humedadia. Zetxe goixak humedadia behar du, zetxe bestela azala itxezako, eta azala itxe maldin bako goixai, gero ez dau koloreik hartzen. Da bien. Orduan, eta arrotuta gero, tokagu zen ja. Arrotuta gero, labia sartzea. Guazen ikustea labia zela sartzen da, bale? Ba, Joseba, ja masia injadaku, hemen atzien gabitzik ikusten ja labia, uguxa kolokatzen hau izango litzake azkeneko pausu, ezta? Bai, hau ja da, uguxa ja arrotuta da, da orduan oin moztu, hogi danak ere ez die mozten, honek bai, baina honen ondoren sartu gituna ez die mozten. Da honek ja oin moztu, da infernura. Zenbat denpora, infernuan? Ba, honek behar izaten da, 55 minutu inguru. Eta gero honek sartu gituna ondixo bat eta honek ja ordubet eta 10 ordubet eta 4 inguru behar izaten. Orduan, hortik urtetzen da naia, da gure etxetara ailetzen den, hori barra edo... Bai, honek kasu honetan honek sarrazenua die, sarrazeno eta espelta irinak egin jako hoxak, eta gero sartu gituna die hartu duen, hartu bat eta gari irinare badukan hogi bat. Bueno, Joseba, azkenengo pausua ikusten gabitz, hogixa labetik etaten itxura bintzat eharra dakoi. Bai, honek hogixa eharra gurtitzen da. Itxurozu edie. Eta hemendik ja, norbean ahora? Hemendik ja, saltokitxana. Hemendik ja, saltokitxana jungoa. Hogi honek, azkenengo orduan gabiz, da honek danetara ez dugu amaten. Baina, bueno, oso ondo saltzen den hogixa die eta oso edarra dirako, egixa zen da. Ba, Joseba, benetan itxura bikainako hogixak, eskerrik asko erakustetik prozesu danaz, askotan izaten du ez, hogi bat jateko ze gozua, baina iteko ze zaila dan be bai, ordan eskerrik asko erakustetik eta segi hola lanian, Bai, segi miko, pizte pizkate hundio. Mila esker.